Zufaitea Oladuetan zufegitea nekagarria zaigula denbora asko pasa ez gero katarroa da ez gula Zarauzko hondartzan zufegitea ez dugu hartzen sekula itxasoari errespetua izan behar diogula. Soka jatea garrantzitsua handitzean da helburu Saskibaloian ongi biltzeko erabili gara buru Saskibaloian taldean lana egiten ikasten du taldean lana eginez gero irabaziko seguru. Atletismo